Asteburu honetan barriro aitzatu dut izferringiko artikuluan Moskorra eta farola txistia, eta pentsu dut alako baten kota egin beharko da txisti hori jakitzeko zeri buruz gabi zen gure irakurlea jakitzeko zeri buruz ibiltzen gara. Oso txarra naiz txintia kontatzen, gehiago destripautzen dituraz, grazia zipitzu guztiak kendu arte, baina alan bez saiatuko naiz. Zuek ulertu daizuen mezua badabe. Kontua da, baten gabekoago azil bat, etxetik etxien inguruan rondia etzen zeuala, kaletiziar, ilunian, eta lako baten, zer entzun zeban, eta farola baten azpixean, gizon bat ikusi zeban, makurtuta, zer bila eta bila. Eta kontua da, gizona Moskor xamar zeuala, eta antxe zeuala, nametxe, nun etera bauze, eta zera, eta hau azilak esaten etza, Josemai, lebatze derra, Zetan nabil hauen farola pian bila eta bila. Gaun, bai. Kontua da, Moskor da neuala, eta etxera erretiratzeko denporia, eta giltzakin joan nahi, zatia zabaltzea, eta lago baten giltza jauzi, eta geroztik topau ez, eta amen, etxera ezin sartuta, eta bila, eta lagundu zeuzki itxaben, eta, Josemai, lagunduko haut. Eta antxe, makurtzen da guazilea, Moskorran onduan, eta bisak farolapian, azten dira, bila. Minutua pasau, 5 minutu, 10 minutu, antxe, bila eta bila. Farolapeko txokota leku guztiak miatuta gero giltzan arrastorik ez. Eta antxe dauz barriro, eta bai arrarua Josemai ezate etza guazila, eta seguro hau amen jauzi dala giltza, farolapian, eta Moskorrak. Ez, jauzi berez, antxe jauzi da, ate onduan, baina iluna dauta, ez daker zer ikusten da, horre etxik nabil amen bila, amen argitxa dauta. Horra txistia. Graziarik egin, edo ezein, pentsatzen dut ulertuko zenduela, eta izan hauxe izaten da gure paziente batzuen kasua. Naiz eta jakin bere osasun arazuan soluzioa bide baten ez da hola eta beste bide batzuk esploratu behar direzela, izan beran gaitxik edo izan beste osagileak tematzen diralako bide horretan saiatzen, sendatzeko aukeria galtzen dabela. Orduan, pixka eta ausarta izan bia da, eta jorratutako bide horretan soluziorik ez bada topatzen, segurazki soluzioa beste nun baitzen egongo dalako da. Bihar bada ez da komoduena izango, bihar bada argipe leku argitzu horretan bilatzean erosotasunetik, leku ilunian bilatzeko deserosotasunera pasau biako gara. Baina, horregaitxik kontatzen dugu askotan, Moskorra eta giltzan txistia. Espero daigun, zuen kaso partikularrerako ikasgairen bat topatzia honekin.